Arratsaldeon guztioi, beste urte batez zehazkako irakaslek desobedientziara joko dute aurten ere. Azterketak euskaraz egiteko eskubidea ukatu zaienez ikaslei, brebatako azterketak zuzentzeari uko egingo diote irakasleek. Hurrengo asteetan izango diren gainerako ekintzetara ere parte hartzera deitu dute. Zuta aurten indar berriturik du garela. Borroka aspaldikoa da, orain eta zientzian historia honekin 2017tik ari gira, eta gero eta indar gehiagorekin ari gira. Aurten bai da, errepikatzen dugu jazko desobedientziarako deialdi hori, baina indar handiz entzunen dugula pentsatzen dugu. Zuzenketarat ez joitea, gure ikasleekin elkartasunez, horiek euskaraz egiten dute, ez zaie zuzendua, beraz guk ez ditugu zuzenduko beste ikasleen brebetak. Balio ez duena da deus ez egitea, eta egiten den guziak lotzen dira gauza guziak elgarrekin, burasoen ekimenak, saskarenak, negoziaketa, ekintzak, okupazioak, desobedientziak, guzti hori uztartuz, ene ustez, irabazteko esperantzarekin ari gira borrokan. Elkargoak euskaraz izeneko ekinbidea aurkeztu dute. Bilbao Metropoli 30 elkarteak, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak. 2011 geroztik Bilbao Metropoli 30 elkartea Basque Pro proiektuan ari da lanean, eta proiektu horretan elkargo profesionalen sarea sortu zuten. Bada sare horren egitasmo berri bat izango da elkargoak euskaraz, eta elkargoetan euskaren erabilera bultzatzea izango du xede. Josefina Lamberto hilda, Nafarroan oroimen historikoaren alde lan gehien egin duen figura esanguratsunetako bat. Atzo hil zen errukietzean, 93 urte zituela. Todos estos recuerdos no los he borrado nunca. Y eso que dicen que hay que perdonar, yo digo que no. No perdono. Berak komentatzen zigun, egunero kontatzen duela bere historia. Ez duelako ahaztu nahi. Ez du hil nahi bere historia ahaztuta. Éramos 2000 personas en el pueblo y ya faltaba gente. Y decía, cualquier día de estos vienen y nos cortan la cabeza. Subieron con la metralleta a la habitación donde está mi padre y le obligaron a levantarse. Mi hermana, como ya estaba expectativa a lo que estaba pasando, pues se levantó y dijo que ella también quería ir a ver lo que le hacían a su padre. ¡Hala, pues ven! Y la cogieron y se la llevaron. Nos preparó el desayuno a mi hermana y a mí, yo con 7 añicos y ella con 10. Pues fuimos a llevar el desayuno y los guardias que estaban en la puerta nos dijeron, tu padre ya no necesita, ya no está aquí. Habría pensado que iba a ver lo que le hicieron o lo que le hacían y volver, porque yo no hubiera pensado que me iban a matar. Nafarroatik mugitu gabe hauteskundetarako urtebete eskaz falta den honetan, besteak beste inkestek erakusten dute eskuina gehiengo osotik urrun dagoela. Datorrenari begira aurki daitekeen testuinguruaz galdetu diogu Martzelo Díaz kazetariari Eguerdiko magazinean. Nik uste, handikan urtebete geratzen da, inkesetaz ari gara hitz egiten, baina sort daitekeen panorama nahiko antzekoa izango dela. Orain arte, eskubiak ez dauka gehiengo osorik Nafarroan, eta horren aurrean alternatibak osatzeko aukerak zabaltzen dira. Egun
PSN-ren inguruan, edo PSN lidergoa duela Nafarroko gobernuan, baina beti ere beste hainbat alderdiren sostenguarekin. Espainia, gobernu espainialaren antzera ere Nafarroan beharrezkoak dira akordio zabalak, eta akordio zabalei esker lortzen da eskubiak bere ez inposatzen. Iruñean berriz arrabotza sortu du San Ferminen jaien antolaketa instituzionalak. Talde feminista irten zen jaiei begirako berdintasun batzordetik kudeaketa eskasa salatuta. Udaleko Euskal Herria Bilduko zinegotziek ere prentsaurrekoa egin zuten, eta Maia alkatearen jarrera gaitzetsi zuten horretan. Gaurkoan PSN izan da San Ferminei buruz gobernu taldeak egindako kudeaketa kritikatzeko prentsaurrekoa antolatu duena. Gurean, eguerdiko magazinean, herri San Ferminak ekimeneko kideekin konexioa egin dugu gaur. Izan ere, ez da txosnagunerik egongo 2022ko Iruñeko San Ferminetan. Paula García. Iraileko San Ferminen mailan, udalak proposatu zuen, ireki zuen email bat, edozein pertsonak proposamenak egin ahal izateko aurtengo San Ferminei begira. Guk aurreikusten genuen ez aurten zailtasunak izango genituela txosnaguna montatzeko, udazkenean bidali genien herri San Ferminen proposamena zela bai Errekoletas plazan eta bai plazan egitaraua antolatzearena, aurreko urteetako dinamika berriarekin jarraituz. Apirilean jaso genuen udalaren email bat, galdetu zea aurten zerbait egiteko asmoa genukan, baina jadanik aurreratu ziguten ezinezko izango zela ez Errekoletas plaza, ez plaza erabiltzea. Horren aurrean bilera bat eskatu eta beste proposamen batzuk jarri genituen mahai gainean, hala ere udalaren erantzuna ez ezkoa izan zen berriz ere. Aldaketa aro betean da hirigintza jasangarritasunaren ikuspuntutik, eta datozen urteetan Bilboko hiriburuak izango dituen aldaketei heldu die. Naroa bete Bilboko udaleko mugikortasun zinegotziak. Aldaketa egunero ikusten ari gara, eta gure apostua beti izan da jasangarritasunaren aldekoa, beraz, bai garraio publikoak sustatzen dugu, bizikletaren erabilera, gure autobusak gero eta jasangarriagoak dira, eta horretan gabiltza egunero hiri osasungarriagoa izateko. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako lurzorua babesteko 2030erako estrategia onartu du, eta 79 ekintza definitu ditu abiapuntu gisa. Arantza Tapia, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburua. Orain arte egin izan ditugu lurzoruak babesteko gauza desberdinak, baina estrategia integral bezala lehena da Euskadin onartzen duguna eta estatuan ere ez dago beste bat. Estrategia honek nolabait 2050 urtera nolabait lurrak era jasangarrian kudeatzeko asmoa du eta epemuga bat badu tartekoa 2030 urtea izango dena. Eta zentzu horretan nahi duguna da hori lurrak era jasangarrian kudeatu eta aldi berean baliabide natural guztiak jasaten dituen mehatxuei aurre egin eta pertsonen osasuna eta etorkizuneko belaunaldientzat epe luzerako dituzten funtzioak bermatzea. Europar Batasunaren planei helduta berriz, EH Bilduk legea aldatu nahi du autokontsumorako eguzki plakak eta auto elektrikoak kargatzeko instalazioak lizentzia eskatu gabe ipini ahal izateko. Erkidego gehienek aldaketak egin dituzte, obra lizentzia hauek saiesteko, eta Nafarroan adibidez, guk bultzatuta aurreko urtean, hirigintza legea aldatu zen hori legeztatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoan aldiz, orain arte ez da legea aldaketarik egin, autokontsumoa oztopatzen duten trabak ezabatzeko eta uste dugu iritsi dela ordua. Aurkezten dugun lege hau, xumea, simplea, baina oso eraginkorra dena, autokonsumorako diren eguzki energia aprobetxekutzeko instalazioei, baina ez bakarrik hauei, baita ibilgailu elektrikoak kargatzeko etxeetako instalazioei ere, udal obren lizentzia, derrigorrezkoa ez izatea bermatuko du, lizentzia honen ordez, erantzukizunpeko adierazpena edo aurretiazko jakinarazpena ezarriz.
Bi proiektu eoliko jarri nahi dira Gipuzkoan, Urretxu eta Zumarraga inguruan, hain justu Oleta eta Irimo mendietan, Udane Arbeo Ordizia. Urretxuko udala Irimo eta Oletako parke eolikoen aurka agertu da aho batez EAJak, EH Bilduk eta PSek Urretxuko udaleko 3 alderdiek bi testu adostu dituzte parke eoliko bakoitzaren inguruan bana eta Eusko Jaurlaritzari igorri dizkiote bi testu horiek. Parke eolikoak Green Capital Power enpresak eraiki nahi ditu eta Irimo inguruan 2 errota ezarri nahi ditu eta Oleta eta Samino mendien artean 4. Dorre bakoitzak 115 metroko altuera izango du eta horiek eraikitzeko 5 metro zabalerako pistak eraiki edo egin beharko dituzte. Eta aipatzekoa egitasmoak Azkoiti, Azpeiti, Urretxu, Zumarraga, Ezkiodo eta Itsaso herriei eragiten diela, izan ere energia haizerrotetatik estazio elektrikora garraiotzeko dorreak eta kableak eraiki beharko dituzte. Eta bi parke eoliko horien xehetasunak ezagututa, esan bezala Urretxuko udala aurka agertu da, bi parke eoliko hauen aurka agertu da eta adierazi dute inguruko mendietan izugarrizko kalteak eragingo dituela. Eolikoekin jarraituz Nafarroan sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta bat eraikiko dutela iragarri dute. Iberdrolak eta FCC Ambito enpresek sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta eraikiko dute Nafarroan. Eskala industrialean lan egingo duen Europako lehena izango da eta lehen instalazioetarako 10 milioi euroko inbertsioa ezarri dute bi enpresek. Eta hamarkada honetan zehar 100 lanpostu sortuko ditu zuzenean edota zeharka. Lantegiaren kokapena oraindik zehazteke dago, baina Nafarrako hegoaldean kokatzea aurre ikusten da, bertan gainontzeko parke eolikoekin konexio egokia izango duela uste baitute eta gune estrategikoa dela deritzote. Proiektuaren helburua sorgailu eolikoen paletako osagaiak birziklatzea izango da eta birziklatze prozesuko hainbat etapa hartuko ditu planta honek bere barnean. Aurreko tratamendua eta prestaketa, hondakinen garraioa eta birziklatutako produktuen merkaturatzea. Ukrainako gerrak asko eragin du zerealen esportazioan, orain baina badirudi akordio batera iritsi direla Errusia eta Ukraina portuak desblokeatzeko. Zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da Ukrainako portuetatik zereala esportatzeko Errusiak eta Ukrainak adostu duten akordioa Turkiaren bitartekaritzarekin. Bestalde, Sergei Shoigu, Errusiako defentsa ministroak astearte honetan ziurtatu duenez, Ukrainako hegoaldeko Berdiansk eta Mariupol hirietako portuak prest daude eta lanean ari dira zereal horiek esportatzeko, aipatzeko gainera otsailaren 24tik blokeatuta zeudela portu horiek. Horiek horrela Errusiako defentsa ministroak atzo ziurtatu zuenez, portu horietatik mina jada kendu dituzte. Eta esanguratsua Ukrainako gerra ere Euskal Herrian eragin egiten ari dela, esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko, garia asko ekartzen dute Ukrainatik esportatzen den gari hori erabiltzen dute eta hemen Ordizian azokan gode eta okinek esan digute ikaragarri igo dela, 130 igo dela gariaren prezio eta horrek ere salmentetan izugarrizko eragina du. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin, Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko. Kremlineko iturriak aipatuta izbesti egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту, это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам, ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их... Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurre ikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urrenez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean.
Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale Ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da. Mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoak blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Europa Batasuneko 27 kidek akordio bat sinatu dute. USB-C motako kargailu bakar bat eta unibertsal bat ezartzeko. 2024ko udazkenerako Europar Batasunak telefonoentzako kargailu bakarra izan nahi du. Gailu elektriko gehienetan ezarriko da eta ordenagailuen kasuan 2028tik aurrera ezarriko zaie behar hori edota arau hori. Ordutik aurrera fabrikatzaileek beharrezkotzat izango dute kargailu hori beren gailu ertain edota txikietan ezartzea eta besteak beste telefonoetan, tabletetan, liburu elektronikoetan, kamera digitaletan, aurikularretan edota bideokontsoletan ezarri beharko dituzte. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, 3. bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat. Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehengai. 2,600 tons. Eta badakigu gaur egun lehengaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Raw materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferri galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-C bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak. Europako kontseiluak eta parlamentuak formalki berritsi behar duten akordio horretara iristeko, oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Hain justu oraingoz Applek ez du Europako araudi berriari buruzko adierazpenik egin, baina duela gutxiko zenbait filtrazioen arabera, 2023ko iraian hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen. Pedro Azpiazu Jaurlaritzako ekonomia sailburuak planteatu du Espainiar estatuak Bruselari 90.000 milioi euroko maileguak eskatzeko aurkeztu behar dion errekuperazio planaren erantzkinaren diseinuan parte hartu ahal izatea. Europako funtsek errotik egokitu behar dute gure ekonomia eraldatzeko prozedura. Enpresa txiki eta ertainek ekimen honetan parte hartuko dutela ziurtatu behar da. Eta ekimen horrek espero diren ondorioak izango dituela hazkundeari, ekintzailetzari, enpresa berriak irikitzeari edo enpleguari dagokionez. Ezinbestekoa da ikuspegi egokia izatea. Ordea, Idoia Mendia, bigarren lehendakariorde eta lan eta enpleguko sailburuak gaur ziurtatu duenez, enpleguaren euskal legeak lehen aldiz arautuko du lan duina eta kalitatezkoa. Eta gizarte giza berdintasunaren eta lehiakortasunaren arloan daukagun erronka handienari heltzeko balioko du. Baina gainera euskal lege batean lehen aldiz lan duina eta kalitatezko enplegua arautuko ditugu. Eta Espainian ere lehen aldiz prestakuntzarako eta lan orientaziorako eskubidea garatuko dugu. Eta gai hori estrategikoa da, bermatu egingo baitu pertsona guztiek beren enplegua hobetu ahal izatea eta enpresa guztiek lehiakorrak izateko behar dituzten profilak izatea.
Hiru greba egunetara deitu dute Bizkaiko metalgintzako sindikatuek. Bizkaiko metalgintzaren lan hitzarmenaren negoziazioek blokeatuta daramate aste batzuk. Bada ekainaren 23rako eta 30erako eta uztailaren 1erako grebara deitu dute sektoreko sindikatu nagusiek, sektoreko gainontzeko sindikatuekin batera. Pirinioak argituz determinazio eskubidean nazioarteko jokalekuan jarri nahi du gure eskuk. Lehen aldiz Euskal Herriko eta Kataluniako subiranistek mobilizazio herritarra egingo dute batera. Epe luzerako elkarlan baten abiapuntua izango dena. Gure esku erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamikak hitzordua jarria du uztailaren 2an. Katalan eta Euskal Herritarren artean 300 gailurretik gora argiztatuko dituzte Pirinio osoan zehar eta dagoeneko zabalida ekimenen parte hartzeko izan ematea. Katalan eta Euskal Herritarrok libre eta burujabe izan nahi dugu. Gure etorkizuna erabaki nahi dugu. Eta herritarron borondatea entzun eta errespeta dadin eskatzen dugu. Farol bereziak eta linternak baliatuz argilerro bat osatuko dute Iger Lurmuturretik Kreusera, Atlantikotik Mediterraneora, Kataluniaren eta Euskal Herriaren autodeterminazio eskubidea aldarrikatzeko. Mobilizazio Eusko-Katalan bateratu honen bidez, burujabetzarako bidean, elkarlanean aritu eta indarrak batzeko konpromiso herritarra nabarmendu nahi dugu. Euskal Herritarrek 115 gailur argiztatuko dituzte, Jaizkibeletik Benaskeraino, eta gure esku jada zabaldu du gailur hauetan guztietan izan emateko epea. Horiek bitan bereizi dituzte, gailur berde eta gorri gisa izendatu dituztenak. Berde guztiak Euskal Herrian daude eta jende gehienarentzat irisgarriak dira. Bestalde gailur gorri gehienak erdialdeko Pirinoan daude, eta mendizale trabatuentza bakarri dira egokiak. Horregatik izen ematen mugatua dute. Gailur gorrien erdietan espedizu taldeak osatuta daude jada. Mugikortasun murriztua duten pertsonentzat egokiak diren gailurrak ere aukeratu dituzte. Infografia honetan horiz markatuta ageri dira. Baina mendietara igo gabe ere zenbait herritan ekintza simbolikoak egingo dituzte uztailaren 2ko ilunabarrean. Egitasmoa herriz herri aurkezten ari dira antolatzaileak. Gaur Bilbon egingo dute saio bat La Bolsa aretoan. Donostia martxoaren 24an kriptan. Gasteizen hilaren 25an Landatxon. Eta Iruñan hilaren 30an Katakraken. Guztiak 7etan izango dira. Eta sare sozialen bidez emango dute gainerako aurkezpenen berri. Ganbila antzerki testuen bildumako erradikalak eta soka liburuak aurkeztu dituzte Donostiako Tobako Deiz liburudondan. Izan ere, Ganbila proiektuak Euskal Teatroaz ikuspegi zabala ematea du helburu. Beti da, izugarri pozgarria Ganbilarekin plazara etortzea eta gaur ere, hala da. Erradikalak liburuari buruz hitz egingo dugu, hemen ditugu egileak. Ane Gabaka Maioz eta Beatriz Egizabalo Jokiegi. Erradikala garako gidoia, gineneko gidoia, eta gero erroak, erraiak, tripak eta dardarak deitu diogun beste atal bat. Nik ez daukat nire burua idazletzat, inondik inora. Esango nuke ez da zineman ere, nolabait batzutan behar dudalako edo idazten ditu gidoiak, eta kasu honetan alea izatea eskuartean, eta partekatu izatea oso polita da. Baina ez dela, guk egin genuen ura Fernando Tanjaka Iñakirekin hori ziurrenik testu guztiek, baina hau oso soila da horretan, ez dezu eta bai irakurri nahi benituzkela Allende Arnaiz Garmendiak egin duelako azaleko irudia, oso eder. Duen jarrera horrekin. Nik bestatzen duan. Dire nahi, hartu da ezak. Jakin mina piztu dit. Adingabeak sare sozialetan euskarazko edukiak sortzen, editatzen eta elkarbanatzen ikasteko programa da. Ala birala, euskararen etxean antolatuko da 11 eta 12 urte bitarteko adinekoentzat ekainaren 27tik 30era. Guztira 320 plaza eskainiko dira. Azkue Fundazioak eta Bilboko Udalak martxan jarritako programak betuber ordezkatuko du.
Adingabeak sare sozialetan euskarazko edukiak sortzen, editatzen eta elkarbanatzen ikasteko programa da Ala Birala. Euskararen etxean antolatuko da 11 eta 12 urte bitarteko adingabeentzat, ekainaren 27-tik 30-era. Guztira 320 plaza eskiniko dira gainera. Azkue Fundazioak eta Bilboko Udalak gazteentzako Ala Birala programa jarri dute martzan. Izan ere aurreko edizioetan YouTube plataforma besterik ezen lantzen eta esparru gehiagotara zabaltzea erabaki du Udalak. Instagram, Twitch edo TikTok landuko dituzte besteak beste. Gazteek gehien erabiltzen dituzten sare sozialak hain zuzen ere. Bada Euskararen etxean 8 tailer egingo dira eta egun bakoitzean 2 saio izango dira. Bata goizez 10:00 ordu batetara eta bestea arratsaldez 3:00 6:30. Tailer bakoitzean 4 talderatuko dira eta bakoitzean 10 parte hartzaile izango dira. Gaur egungo joerak eta erreferenteak hartuko dira aintzat, baina batez ere euskarazko edukiak elkarbanatzen dituztenak nabarmenduko dira. Horrela edukiak sortzeko teknikak eta gogoeta kritikoa landuko dira. Izen ematea Bilboko Udalaren web orrian egin behar da. Eta izen emateko epea ekainaren 13 arte egongo da irekita. Bilbon jarraiki Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urteetan zehar egin da. Eta mundu bat bertso proiektua da horren emaitza. Koldo, hombre! Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urteetan zehar egin da. Mundu bat bertso proiektua da horren emaitza. Bilboko Udalaren Bizkaiko Bertsozale Elkartearen eta ikastetxeen arteko elkarlanari esker sortu den proiektua da. Helburuak ikastetxeetan ahozkotasuna landu, euskararekin jolasteko aukerak eskaini eta bertsolaritza ezagutaraztea dira. Era berean ikasleek egindako ekoizpenak jende aurrean plazaratzeko trebetasunak lantzen dira eta horretarako baliabideak ematen dizkiete. Proiektu honetan baitan ikasturte bukaeran ikastetxeen arteko topaketa antolatzen da urtero. Azkenengo 2 urteetan COVID-19ak jarritako mugak direla eta beste modu batean eman behar izan diete bukaera ikasturteari eta honetarako ikastetxe guztietan emitituten online topaketa antolatu da. Josu Telleria irakaslearen gidaritzapean etxaun leku eonintzen beita Oiana Bartra eta Janire Arrizabalaga bertsolariak aritu dira kantuan. Bilboko Euskara Zinegotziak Koldo Narbaizak mezua helarazi die ikaslei eta Bilboko bertsolaritza irakasle taldeak ere hartu du parte topaketan. Honetaz gain Elena Caballerok Labasuk, Nerea Elizaldek Itziar Ituñok eta Nerea Ibarzabalek erronka bana jarri diete ikasleei. Ikasleek erronka hauek erantzun behar izan dituzte eta txapelketa honetan talde irabazlea Gabriel Aresti aurreta lehen hezkuntzako ikastetxeko 6. B taldea izan da. Amaitzeko ikastetxe guztien artean iaz osatu zuten Bilbok irabazia bestiarekin eman diote bukaera urtengo bertso topaketari. ¡Aupa Bilbo! Venga, txaloak! Venga! Guk asko maite dugu Bilboko hizkuntza. Lehen aipatu dugu Josefina Lamberto hilda, oroimen historikoaren defendatzailea eta Maravillas Lambertoren aizpa. Bada berri hitzarrak taldearen Maravillas abestirekin utziko zaituztegu, besterik ez gure aldetik, eta gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan! noche los vio entrar, eran hombres sin luz,
Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, Itxirentzat, eta Azkaratetarrentzat, Maritxule eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. Kaixo, gaurko platera oso simplea da. Gaurko naiz azokara eta ikusi ditut zantzuri, izugarriak, oso lodiak. Orduan pentsatuet zantzuriak egitea baino labean. Eta hori da ego. Botako dugu gatz pixkat. Txuri pixka baita, hor. Eta, abexit pixkat ere.